Beno, estatistikaren barruan, maiztasuna zer den aztertuko dugu bideotxo honetan. Maiztasuna. Nola joaten zara ikastetxera banaketan, aurreko adibidean, garraio publikoa erabiltzen duen individuen kopurua 7 da. Hemen geneukan, taula honetan, garraio publikoa 7 pertsonek erabiltzen zuten. Ikastetxera joateko, bai. Honela adierazten dugu maiztasuna. F, garraio publikoa parentesi artean berdin 7. F, maiztasuna edo gaztelerako frekuentzia izango litzateke. Eta honela irakurtzen da, garraio publikoaren maiztasuna 7 da. Beraz, aldagaiaren balio bati dagokion individuo kopurua balio horren maiztasuna izango da. Bale, maiztasun taulak. Aztertu adibidez, zure etxean bizi diren pertsonen kopurua. Bai, hemen egingo dugu orduan banaketa bat, bai. Demagun, egin dugula azterketa hori eta galdetu diogu, hemen ikusten dugu moduan, 30 pertsonari, bai. Pertsona baten etxean 4 bizi dira, 4 lagun. Bestean 5, 4, 7, honela, jaso ditugu datu guztiak, bai. Datu hauek gero antolatzen ditugu beti moduan. Orduan, 2 pertsona bizi diren etxe kopurua, 2, edo maiztasuna, 2. 3 pertsona bizi diren etxe kopurua, 4, 4 aldiz errepikatzen delako. 4 pertsona bizi diren pertsonen kopurua, etxe kopurua, 12, bai, 12 kasutan errepikatzen delako 4. Bale, behin, datuak antolatuta, maiztasun taula bat eraiki dezakegu. Orduan, alde batetik ikuiko genituzke agertzen diren balio guztiak, eta gero balio bakoitza errepikatzen den kopurua, hau da, maiztasuna, bai? Eta ikusten dugun moduan, maiztasun guztien batuketa egin ezkero, 30 ateratzen zaigu. Bai? Bale. Orduan, taula honetan, hori agertzen dira alde batetik, dauzkagun aldagaien balio guztiak, eta aldagai bakoitza zenbat aldiz errepikatzen den, bai? Hau da, individuo kopurua, bai? Bale, 2 pertsonen etxetan bizi dira 2 pertsona. 4 pertsonen etxetan bizi dira 3 pertsona, eta bar, bai? Bale, orduan, guztien batuketa, kasu honetan, 30 ematen digu. Bale, ikusiko dugu orain maiztasun erlatiboa zer den. Balio baten maiztasun erlatiboa, balio hori ageri den aldien proportzioa da. Maiztasuna egindako behaketa kopuruarekin zatituta lortzen da. Beraz, ikus dezagun nola geratuko litzateken aurreko taula, bai, maiztasun erlatiboak eta ehunekoak ere zehaztuko ditugu orain taulan. Orduan, lehengo datuak ziren, hori balio ezberdinak, bai, eta zenbat aldiz errepikatzen den maiztasunak, bale. Orduan, maiztasun erlatiboak kalkulatzeko esan duguna da proportzio bat dela, bai, eta da maiztasun absolutua, orduan, lehengo maiztasunei absolutuak deituko diogu, eta erlatiboak izango lirateke maiztasun absolutua zati maiztasun absolutu guztien batura. Beraz, lehenengo honetarako izango lirateke maiztasun absolutua dela 2 zati 30. Beraz, 0,037. Urrengoan, 4 zati 30, 0,133. Urrengoan, 12 zati 30, 0,4, bai? Bale, eta konturatzen bazarete, maiztasun erlatibo guztien batura bat eman behar du, bai? Osotasuna, bai? Azkenean, egiten ari garelako maiztasun bakoitza zati 30, bai? Maiztasun absolutu bakoitza zati 30 kasu honetan, ordan guztien batura osotasunera heldu behar da, beti bat izango da. Eta hauek ehunekotara bihurtzeko besterik gabe bider 100 egin beharko dugu, bai? Orduan 0,037 zenbaki martarrau ehunekotara bihurtzeko bider 100 eginda, badakigu 6,7 izango litzatekela. Bai, orduan 6,7 dira 2 pertsona bizi diren etxe kopurua edo proportzioa. Bai, ehunekoa kasu honetan. 13,3 izango litzateke, 3 pertsona bizi diren etxeen portzentaia, bai? Eta bar. Eta portzentai guztien batura logikoa denez, 100%, eman behar digu, bai? Ikertutako pertsona guztiak 100%, bai? Bale. Ondo. Orduan, maiztasun taulak ikusiko ditugu, bai? Orduan, maiztasun taulak ikusi ditugu. Orduan, maiztasun taulak ulertu ditugun ikusteko, ariketa 3 ariketatxo hauek egitea nahiko nuke.
eta bestetik maiztasun erlatiboak ere lantzeko beste ondoko hauek, bale?